Kaixok eta ongi etorri Euskal Zikira. Dakizuen bezala, gaur Euskararen inguruan mintzatuko gara bertze saioetan bezala. Eta gaurkoan bi gonbidatu berezi ditugu. Alde batetik Lierni Oteiza eta bertzetik Antoni de Sosa. Atxalde on biei. Atxalde on. Bueno, hasi entzunetik ondiz gustatzen zaigu zuetaz pixki jakitea, beraz, kontatuko diguzue nortzik zareten, nondi zatozten? Bai, ni naiz Lierni, heldu naiz Baztandik, Nafarroa eta batuto 20 urte. Ikasi nuen, Lekaroz Institutuan Baztanen, gero egin medio bat Iruñan eta nago Gasteizten ikasten. Eta ze afizioa dituzu, Lierni? Ez nuen jakingo bat erten zehazki. Dola urte batzuk gara gunetzen, eskubaloia, zikize, baina afizioa gaur egun, ez dakit. Afizioa etxetik kanpo egotea unitz, eta bertzela batut ametsak unitzaino. Gaur egun afizioak, ez dakit, hola bat zehatza. Zure kasuan Andoni, konta iguzu? Ni Andoni naiz, 19 urte ditut, eta Gasteiztarra naiz, baina hemen Iruñan bizi naiz. Gizarte langintza ikasten du. Eta ze afizio dituzuzuk? Patinantzea, nire lagunekin egotea, bidegatzea. Dakizuen bezala, handiz gustatzen zaigu lehenik eta behin zuei pixkat ezagutzea eta zuetaz gehiago jakitea. Eta berotzen joateko galdera motx batzuk prestatu ditut. Erantzuteko prest? Bai. Urtaro bat aukeratzekotan, zein aukeratuko zenuten? Hau, bai. Udazken aukeratuko zenuke? Justo baietz. Eta zergatik? Gustantzen naturak hartzen duen indarra bezala udazkenean. Eta ez dakit pertsonak ere ustutu udatik tortzen garela eta lasaitzen garela, udan ikuste alteratzen garen eta hori da gehiago gure barnera. Pertsonak duzten lasaiago, hurbilago, ez dakit, gustantzait bai hoi, naturak hartzen duen izar hori eta horrekin batean gizakiak hartzen duen esentzia hori. Eta zure kasuan, Andoni? Nik uste dut uda aukeratuko nuke. Lagunekin egoteko denbora gehiagoako zelako, bidaiatzeko eta denbora libre daukagulako. Kirol bat aukeratzekotan, zein izanen zen aukeratuko zenutena? Kirol bat. Izango zen jokei, baino izuz gainean. Ibili zara sekula? Inoiz. Baina gogoak ez zaizu falta, Eta zure kasuan, Andoni? Nik patinaje, praktikatzen duelako. Profesionalki biltzen zara patinaen gainean? Ez, profesionalki ez. Ekipo batean gaude, baina profesionalki ez. Gustatuko litzaidake. Eta itsasoa edo mendia nahiago? Nik mendia. Mendira joateko ohitura duzu? Bai, normalean nire familiarekin gaten naiz eta kriston lasaitasuna ematen dialako. Zure kasuan, Lierni? Ni mendia du gabe. Ez zara itsaso zalia? Ez dakit, jende lasaitzen dira, nire ditena nik uste kontrarioa. Zagit, jatun honak zareten edo ez, baina jatetxe batera joan behar, eta nahi duzuen aukeratzeko aukera izan ez gero, zer aukeratuko zeruten jateko? Lagunak itera haute giri, baina ni beti hartzen normalen bokata, tortilla magra eta gasa. Iteran da etxean baina hoi, baitu eta unitz. Orde! Bertzela ez da egitonak plater bat, ez, postrea bai dut argi gaztainak. Baina bire behar izan. Gaztaina jango zinituen postretako? Bai. Orden udazkena orain ulertzen du ere bai arrazoi handiz daudela horren atzian, ez dela? Bai. Eta zure kasuan, Andoni? Nik dilistak. Dilista zalia zara? Bai. Eta jatetxetan balin badago aukeratzen duzu? Beti. Bai. Eta postrea, ez dakit. Ez nago ziur. Musika maite alduzue? Bai. Eta ze musika entzun daiteke zuen kotxean edo ze musika da zuen gustokoenetako bat, talde bat aukeratzekotan, euskalduna? Talde bat ez dakit. Nire kotxean beti entzuten da gitaneo. Ez da euskalduna. Rumbera talakoa gustatzen zaizkizu? Bai, hori da, bai. Zure kasuan? Nire kasuan entzun bastante denetaik. Orai, arpatuko duzu euskalduna ez, Los Tigres del Norte, rantxerak, maituta unitz, euskal kanturen bat bai, baina hola, gustatzen gehiago euskal kantu bai inguruko. Hola hitzeko etxean eta ez. Eta bertzela horai aizei gustatzen unitz egin zauntzen talde bat Lider izena. Barrok, hola. Eta saiatzen zaitzen hau da emakume taldeak. Eta gustatzen hau zaizu irakurtzia? Neri hasi niz irakurtzen, azkeneko urtetan salen honen duz irakurtzen, Eta azkeneko urtetan hasi niz irakurtzen, nahiz irakurre zalia amorratu, baina mantxo iniz hartzen. Eta badago libururen bat hola bereziki markatu datzuna edo bereziki gustatu zaizune? Bai, izan zen eskolan irakurri ginuna Campos de Fresa.
Beti gelituko naiz horrekin. Ez dakit zen liburua garaia bera ozeba, baina liburuei ez gustatu zitzaiten, hau nintz. Zuk baduzola libururen bat bere xiki maite duzuna? Bai, baina ez dut gogoratzen bere izena. Plan, badaki dela txikitan irakurtzen nuena, eta igual irakurti dut 10 aldiz, baina ez dut oroitzen bere izena. Eta zeren ingurukoa zen liburua? Ba, zein magia eta batzuek magia egiten zutena, edo ez dakit. Fantastikoak eta lako gustatzen zaizkizu, ez? Bai, hori da, bai. Eta pelikulak ikusten dituzue maiz? Nik igual pelikulak baino gehiago seriak, baina pelikulak bai. Eta ze serie ari zara ikusten azken aldian edo berezik gustatu zaizu? Bueno, nik Paquita Salas. Hola, pixkat humorea eta gustatzen zaizu, ez? Bai, hori da. Zure kasuan? Ni pelikulak hola etxean eta seriak ez ditut batzen, hau nintz. Bai, gustatzen zitzaidan izatea zinera adibidez, baina dagoenak ustera. Eta, hola, ez dut bat esanguratsua. Eta esanguratsu izatekotan bat, igual da pixke kutria, baina Goenkale. Goenkale maite zenun. Urte handitzez ikusi duzu Goenkale? Bai. Usta izan bat, Goenkale ikusi dut urte intzituela gehiago, baina ikusi nuten pila bat, bai. Eta Antxe Herriko dramak eta hango jaleoak gustatzen zitzaizkizun? Bai, hartu zen itxura diferentea azkenera, azkenera zen gehiago poliziakoa, eta ere behartzen evoluzioin ikuste, baina gustatzen ziteiten hau nintz, bai. Islatzen zuen ongi Euskal Herriko herritako giroak eta arazoak eta. Zai bestazaleak zareten, imaginatze dut baietz, adinai dagokionez bederen, ze besta aukeratuko zinuten urte osotik bat aukeratu behar izan ez gero? Bueno, nik La Blanca, dela Gasteizko festak, eta hori aukeratuko nuke. Horietan giro pollita izaten da? Bai. Zure kasuan, Lierni? Nire hau galdetzen hautelik inoiz ez dut dudaik, inautiak, baina dudai gabe. Inautiak eta Baztanberran, baina inautiak gehien bat. Herriko inautiak? Bai. Aidere, horiek ere aldatu dira honiz nire ustez, baina herrian, zarrak. 50 inguruko batzu segitzen dutenez, bai baute lehenagotik bastante. Kutsuoi? Bai, emati dute kutsuoi eta uste dut oiniken bazteren biru herritan segitzen da lehenagoko kutsuakin da maite dut honitz. Orduen bestazaleak ere bazarete eta ibiltzen zate batetik bertzera. Eta bidaiatzea gustatzen zaizue? Bai. Ze bidaia baduzu burutan ez duzuna agian oraindik egin, baina gogotsu zaudetenak leku bat burutan bueltaka dabilkizuena azkeneko aldian? Bueno, nik India. Bai, beti izan dut buruan Indiako kultura eta ezagutzeko aukera gustatuko litzaidake. Zure kasuan? Nire kasuan bidaiatzea bai gustatzen zait, ez dut amnitzin, eta ere ez da zerbait, bai gustatuko zitean hemendik ateratzea eta bidaiatzea, baina ez da zerbait gehiegi, ez naiz ere itxutzen hortan, baina bai badut burutan betiko gara batia. Orduan Kubara diru pixka eta aurreztian, agian hori izanen da aukeretako bat, ez? Euskal Herrian pertsona garrantzitsua handiz daude, euskararen alde borrokatu dutenak eta kulturarki indarra handia eduki dutenak edo referente izan direnak, bat aukeratzekotan, badakit arrazoia dela, zein aukeratuko zenuten? Nik ez dakit zeba Lazkao Txiki. Igual bertxotan utzi duen arrastuangatik eta Aitetxi beti kontatu izan hau bere historia honitz. Igual hortaz, ez dakit, igual Aitetxi bat zion kariñoagatik niri pasu zait edo baina bat erran bar, igual Lazkao Txiki, baina ez dakit. Ez dut argi, Zuk baduzuela pertsone burutan? Justo burura etorri zait, baina lehen Lujanbio. Ikusi genuen euskarako klasean eta justo burura etorri zait transexualitateko bertso bat egin zuela, uste dut Euskal Herriko txapelketan, eta justo burura etorri zait, bera. Segura aski errango diazue sekula ez dituzuela erraten edo gutxi ertentu zuela, baina hemen kontatzeko errandu zuen gezur txikiren bat baduzue? Erantu gain mertzen. Boa, gezurrek. Hola, etxarren bat, sekula bota duzuena, amai edo gurasuei edo lagun artean edo? Ni gezurrek erantzuta nintzen jola bat, alas graziosua, behin gangirela, horretan ginen gezurre, baina graziosoa da esikitza. Ez da eginen alas gaztiak, 14 urte. Gaztiak dugu 13. Goro nozen ginen eta ziren elizondoko bestak. Eta lagun bat ani ganginen elizondora oinez. Oinez ganta, oinez bolta. 10 kilometro ez dela? Bai, eta ilunpian, jagabe,
Ez txalekoik ez ja, izan zen, orai oroitzen dut momentu hori eta guraso eran ginen, bai, bazitera kanpin, nire dituzun garaxin etxera, ezurren. Eta ailegatu ginen justo argitu zuelaik, eta garaxin amak ezakun ospatu, baina... Justu, espero ezagun gorrez ikustia programa. Baina horretzen nahi zan, nian litzondera bakarrik mutiko bate muxu mateko. Baina etzakun man! Izan zen bastante... Maitasunagatik egiten diren gauzek, ez? Gezurrek erran ere bai. Zure kasuan, Andoni? Nik esan nien Iruñarra etorriko nintzela taldekoekin egoteko eta Bartzelonara joan ginen. Bai. Kasi supera gusto, bai. Bai, justo horren garirare lagun batekin beran ginen guraso gamainela zarautzera eta Kadizen akitu ginen. Bai. Horde nolako gezurikike botatzen ibilizan zarete, ez? Bai, hori da. Eta ametxe bat baduzue bueltak azken aldian gustatuko ziteizuna betetzia bereziki? Niri igual asko bidaiatzea, Indiara gatea, Indonesia, uste dut hori. Mundu ezagutzea? Bai. Zuk Lierni? Nik, ametxak, nahiak bai hau nintz. Baina hola azken aldean aite txikitea bai luze bat. Bai, batu, laro betiztu ez durte batu, baina dago arrasongi, eta iruditzen zait, baduen jakintzakin eta jakingo zuela inor baino baloratzen egitan gaten den tokie, horko, ez dakit, badaki hau nitz eta aprezatuko zure inoro baino gehiago kanpora ateratzea eta kanpoko gauzek guztia, eta gustatuko zaiten hau nitz, berak itea bidai bat egiten nahi duela eta balima daukera bera bidaiatzea. Eta azkeneko galdera bat zuentzat, zer uste duzu falta zaiola gaur egungo gizarteai? Arrazionalki jokatzea, zentu askotan. Igual, emakumeekin bat eta gero gure artean. Hori izango zela uste du. Ez dakit, uste dut, da generalizatzen hau nintzen, baina eske ez da bizitzeko motivazio falta, baina jainez gehiago igual bideratzen gazteie, baina motivazio faltak, ez da grina gauzek iteko, ez da ikusten dut jende arrasgeldik, ilusioa gabe bezala? Bai, holak usten dut jendea. Generalien ez dakit bizipoza falta du gizarte honek, ez dakit, eta heldutasuna eta respetua, eta ez dakit balore honitz, iruzizkitena fundamentala nire ustez mantxo-mantxoa diren galtzen, ez dakit. Baina gehien bat hori, jendean ilusioa, edo zen gauziteko hain naiz, baina uste dut jendea, ez dakit, jarrera apal. Egoel errutinan sortzen garelako edo... Ez dakit zertan dagoen, baina uste dut faltazioa gizarte bisitasuna, ez dakit. Dakizuen bezala Euskal City programa Euskara hainbat ikuspuntutatik ikusteko edo bizitzeko programa bat da, eta jakin nahiko nuke zuek nola jaso zenuten lehenengo aldiz euskara, nola murguldeu zineten hizkuntza hontan? Bueno, nik klasean ikasten nuen eta berez beti ikasgai bat bezala ikusi dut. Etxean ez duzu euskaldunik? Ez. Eta, bueno, nire arrebarekin orain bai egiten dut. Planetza egiten dut berarekin, baina nire gurasoak ez ulertzeko. Eta orain pixkat bai gehiago erabiltzen dut. Nire lagun batzukin, igual unibertsitatean, klasean. Orduan, erran daiteke hasiera batean bederen euskara etzela zerbait oso hurbila zuretzako da hondiz maite zenuna, baina poliki-poliki joan zarela bertze zentzu bat aurkitzen hizkuntzari, ez? Hori da, bai. Bai, balorea ematen. Eta zaila egin altzaizu zuri euskaran murgiltzea eta euskara ongi dominatzea? Bai. Niko kontsideratzen dut oraindik ez duela ongi menderatzen eta ikasteko asko daukadala, baina lagunekin hitz egiten eta era informalean erabiltzen uste dut hobetzeko aukera daukagula. Zure kasuan Lierni? Nik txiki-txikitatik. Etxean dena dakit euskaraz, ez menitzu bat erderaz daitzen, gaur egun bezala. Bai nire inguru guzie, bai etxean, eskolan, eskolaz kanpoko jarduretan ere bai, nik izan dut beti inguru euskalduna eta hortan badu suertia. Azkenean nik ere hau badu joara ez, igual jende kritikatzera, jo ez duz euskara ziten oseke, eta erten haute eskezuk hartu kontutan zure testu ingurua zein den eta bertzuazuna zein den. Zuetako da erreixa euskara zitia, ez? Nik zentzuetan izan dut kriston suertia, eta gainera euskalki batekin. Nik beti txikitatik. Eta nola ikusi duzue zuen inguruan urte hauetan euskara? Bueno, ni txikiekin ez da eskolarretan lan egiten dut eta orain
gurasoek bai erabiltzen dute gehiago, bai. Batez ere umeekin beti orain euskaraz egiten dugu. Eta horrek ikusi duzu nabaritzen dela ekarri duela ere bai aurrak euskalduntzea eta hiria euskalduntzea? Bueno, Gasteiz berez ez da hiri super euskalduna, baina orain bai nabaritzen dela igual pizkatxo bat gurasoek ere haien erabilera igo dela. Bai. Antzekotasunak aurkitzen dizkiozu Gasteizi eta Iruñari euskarari dagokionez? Bai, Iruñan ere erabilela murritza da, baina, bueno. Eremuak ez daude euskaldunak, baina hortik kanpo... Hori da, bai. Batez ere herrietan bai gehiago entzuten da. Baina... Eta zuk Lierni nola ikusten duzu? Hau da, baztani haunditzetan esleizten zaizkio ez? Euskararen erabilera haundiko lurraldearen famak, baina hala ikusten alduzuzuk? Ez. Osea, ez dudatzen ozbait baztan erraz euskalduna izan denik, ez da nera itetxe du nera eta dela generazio bilakoa nola egiten duen euskeraz ez, baina eritzen zait bajatu dela haunitz. Osea, baztanera ibagara solasen baztanera bajatu da haunitz. Eta ez dakit, osea, haunitz arrazoiengatik izango da ez, baina bajatu bai euskaraz solastia eta ere bai euskalkia bera. Nik baztanera solastu du, baina sartzen dut hitz batzu bakarrik. Zuk aitzen duzu nera ite edo ja nera itetxe solasten, hori da egiten euskalki bat izatea. Generazioz generazio galdu da pila bat. Eta nik ere nea nahiakin batzutan, nea nahia da ni baino lagurte zarrago, batu hitz euskalduna haukoak ni baino. Ni bai uste dut hori dela ere bai zen eraita, osea nea nahia gonda gehiago aitekin, eta ere gonda unitz abeltzaintza munduen, eta horrek ere bai kartzen du hizkuntza aldetik kriston lotura. Eta ez dakit nik uste dut erabilera dela bajatzen haunitz, eta ez dela izaten transmisioek. Eta zertan uste duzue dagoela transmisioa, hau da, zer da garrantzitsua zuen ustez ondorengo generazioak edo gaur egun daudenak euskaraz mintzatzeko? Zergatik den garrantzitsua. Edo zer uste duzen dela beharrezko hortarako? Bai. Zuk ze hutsunen abaritu zen dituen euskara ikasterako orduan? Nire gurasoek ez zutela hitz egiten, ez familiak. Ez. Eta horrek zure ustez markatzen zuen beste bide bat edo beste... Bai, asko, bai. Azkenean hizkuntza bat erabileraren bitartez ikasten da. Eta orduan etxean ez baduzu egiten eta ez baduzu erabiltzen, horretan bai nabaritzen dela, uste dut. Zure klaseko lagunek ere guraso erdaldunak zituzten? Bai, guztiek bai. Gainera Gasteizen badago, ez? Halako modu berezi bat, non guraso euskalduna dituzten aurrak klase batera joaten dira eta guraso erdalduna dituztenak beste batera. Bai, batzutan gertatzen da, bai. Bi modelo daudelako, modelo A eta modelo B, eta modelo D, baina modelo D be bai sartzen dira guraso erdalduna dutenok, baina... Eragiten du horrek. Nik uste dut hortan ere eragin duela haunitz teknologiak. Teknologiak, igual ez teknologia bera, baizik eta sare sozialak, TDT-a lehenagotzen. Ni horitzen naiz baziela, nintzen txarra, baina kanala iso gutiago. Eta nik marrazki biziduna eta gehienak ez eske zerte bati denak uste dut euskaraz. Horai aurrek nik uste ere baduten aizi informazio gehiago erderaz. Eta horrek eragiten behar duk nik uste kristona. Uste duzue ez dela inbertitu nahikoa telekomunikabideak edo marrazki bizidunak euskeraz izan daitezen? Ez. Eta ahotsak dire beti igualak. Osea, ere bai hor nik uste ez dena ipazten jende berrik. Eta hortaz gain ere, nire ustez euskara den hizkuntzagatik ere ez dela hizkuntza soil bat. Osea, ja ez dugula hola ulertzen. Osea, ja uste dut aurrak uste dutela dela hizkuntza gehiago eta jazta, baina eski hizkuntzak ere ematen du kultura batera, ez? Eta hori transmisio guzti hori ez da izan. Orden ere ziozu ematen ikustu delako garrantzik hizkuntza berai. Osea, nire ustez, transmititzen mauz aurre, hizkuntzak eramaten den guztia aurrerek izango dela aprezio edo lotura gehiago hizkuntzarekiko, eta hori ez da eman. Uste duzu globalizazioak euskal kulturari eragin diola? Bai, asko. Zuek zertan abaritzen duzu batez ere jeitsi dela euskal kulturarekiko lotura edo ze alorretan? Batzutan gertatzen dena, jendea begiratzen duela, ikusten du beste kulturak eta baloratzen ditu behar bada beste kulturak euskalduna ezik. Ikusten hori gertatzen dela. Bai, eta ez dakit, edozin adibidez, horrek duela gutxi uste dut aurreko astean izan dira kilometroak. Kilometroak herriraz Nafarroa bainez lehen zenbait edaten zen ere ekitaldi horietara. Gaur egun zenbat bajatu da hor ere, eta zenbat aldatu da ere haien izaera bera. Horai bakarrik jendeak ulertzen du besteiteko ere modu bat. Jakasitzen aldarrikapen modu batez.
hori ere galdu da, ez dakit, hauniz gauzta ikusten aldean ikuste euskararekiko galduen kontzientzia edo ez dakit nola azaldu. Uste duzu errua gobernuarena dena eta legeena edo gizarteak ere baduela pisua handi bat? Nik uste dut influentzia duela, baina eske gu daukagu, nola ditzen da? Erantzunkizuna, bai, ardura, bai. Herritarra dugu erantzunkizuna eta batzutan ez gara horretaz konturatzen. Ni legeak eta gobernuak ez dut soberan kontrolatzen, baina bai badakit lagundu ez dutela sobera laguntzen. Ez. Eta adibidez, toki bat hortzen bada euskara ikasteko ere ez ditu sobera baliabide, osea ez ditu eskura hauniz baliabide eta hauniz pagatu hartuzu, eta hor nik uste den eztabaida bat bastante potentea. Zuek gizarte langintza inguruan ibiltzen zaretela, aukera izan duzue sekula atzerritarrekin euskararen inguruan hitz egiteko? Nik ez. Ke ba. Uste duzu haiek zerbait urruna bezala bizitzen dutela? Igual, edo traba bat gehiago bezala gizartean integratzerako orduan? Ez ez badute importantea nabaritzen, igual gizarte baten, ez dute ikasiko, ez da? Igual erderarekin ongi mordaltzen badira, ez dute ikasiko, ez dute behar hori ikusiko. Segun eta nola gaten den ere, ez bali dago hiri handi batean, kasi euskara ez darabiltzen da euskara gabe erderakin ez dut zinolako arazoa. Konta honitzen ez dutela ez da erdera. Baina igual bai gaten bada herri txiki batera arazoa bai sentituko duela eta integraziorako orduan gehiago. Herriak ez dute laguntzen, gehienak ez dute laguntzen etorkin nahi euskara ikastera edo delakora. Nik uste den oztopa handi bat. Hemendik hilabete gutxitara lehen urtean bezala Euskaraldia martxan jarriko da, segurazki. Nola ikusten dituzalako ekintzak beharrezkoak ikusten dituzue? Uste duzue horrek ekartzen duela urtean zehar gero fokoa pixkat edo azkenean bakoitzaren interesa eta lana pixkat bigarren planuan gelditzen? Nola ikusten dituzue horako ekitaldiak? Ez dakit, nire joitzen zait tristeak ekitaldi bera inbarra, ez? Ordurria esatzen zaiz frustrazioa, baina ez dakit, ongi edo gaizki, ez zait idatxarra iduritzen, ze bai haunitzian de konturatzen da zenbat tiende bakiten beringuren euskaraz, edo ulertzen duten, edo bakiten solasian, eta igual bai da forma egoki bat, modu egoki bat, gero ohitura horiek egunero eramateko, ez? Baina uste dut behin txapak letzen duzula jendeia berriz atzenten zaiola. Ez dakit den sobera efikaz. Bai, influentzia, ekitaldi horien influentzia bakarrik irauntzen du 2-3 egun, eta gero jendea erderara jotzen du berriro. Prensan irakurri nuen nola gutxi atrazen izan zuen inpaktu euskaraldiak. Eta bastante positibo, bai jendeak aldatutela bere ohiturak eta bar. Eta berriz zinbar da ez dakit, gero ere bai izan zen lehenengo aldi, beti lehenengo haute indar gehiago. Aber ez dakit, nola izango den bigarren. Zuek hirian bizi zaretela, denda batera joatean, zer egiten duzu lehenik, euskeraz edo erderaz? Nik erderaz, beti. Uste dut ez dakitela jakingo euskeraz, iten bereaz. Orduan joera duzu beti? Beti, bai. Zure kasuan, Lierni? Nik euskaraz. Euskaraz, baina da kuriosa ze batzutan, hasten naiz zuzenki euskaraz eskatzen eta bertze batzutan galdetzen dut barkatu bakizu euskaraz. Eta bai, nabaitzen dut haunitzen dela erabat estereotipoak eta barkatu badakizu euskaraz hori galdetzen dutela kanpotara dira pertsonai. Eta haunitzetan harritu naute eta euskaraz bazakiten superongi, baina ni beti saiatzen euskaraz. Bai, eta morratzen hau, ondoko jende, osea, nirekin gaten denak barimaki euskaraz erderaz hastia. Toi pasten da toki haunitzetan. Eta baten lotxa sentitu duzu euskaraz galdetzeko ideia horrekin joan zarelako edo bertzearen erreakzioaren arabera? Lotxa zenik erderaz iteagatik edo... Euskaraz iteagatik edo momentu batean bertzea gesto txarren bat edo indatzulako? Bai, baina haunitzetan. Eta kristoen amolaz ez dizu, nago, Nafarroan, Arabano, hemen Euskal Herrian, eta behietuan azutu gaizkin edin ni euskaraz hastegatik, kristoen amorra. Etorkizunera begira, nola ikusten duzu euskararen bilakaera? Hau da, ze soluzio topatzen diozu edo uste duzu euskarak iraungo duela? Nik usten dut etorkizun bat arras beltza. Bai? Bai. Erten da gero eta jende gehiagok ikasten dela euskaraz. Bai, ikasi bai, baina zenbatek solasten dute euskaraz. Ez dakit, jasteko adire pile bat hitz galtzen. Euskalki hauerak adire nire ustez ere galtzen. Batuak inizintu gauza honitz ongi, on euskarai, baina bertza honitzen uste dut izan dela kriston kalti euskalkien dako. Eta euskara bera ez dakit, dautarki euskalki galdu behar direla, abudo. Eta euskara bera ere
ez dut ikusten ez dakit etorkizun bat oparoa, sobera oparoa ez. Adibidez orai bera nire iniz ikasten goiziklo bat, eta eski irakasek ez dakit euskaraz. Osea, ez dakite, ja bakarrik ere ez dut ikusten etorkizun bat egaiztate soilegatik jendeak iten du edozein gauztan lana, egitan igual euskara maila behar dela adibidez erakusteko irakasle bezala, eta honitzek ez dakite euskaraz. Orden nola ikasi hori zuzuko ongi euskaraz, ez bat zongi erakusten euskaraz. Osea, ez dakit ikuste dut honitz esparrutan egoera nasbentz. Zuk esperantza pixka gehiago duzu edo beltz ikusten duzuzuk ere egoera? Ba ez dakit, berez erabilera bai, igo dela familietan, gurasoetan, eta horrela baina ez dut, bai erabilera beti lotzen dela, atera behar dutega titulua hemen lan egiteko edo, atera behar dut ezakit zer honetara joateko edo, orduan ezakit. Igual jendea horrekin lotzen duela euskera, igual esan alda hori, ezakit. Baina urte nintzetan euskara jatu da honitze, igo izin de, baina adibidez ika eta noka eta ja kasitza solasten. Osea, nire dutzen zait urte gutxitan egara altzera munitz. Azkenen adar batzuk galtzen nahi direla euskararenak, ez? Eta nostu zahar batzuk fundamentala. Eta ze soluzio bilatzen duzu edo zer proposatzen duzu, barita bat bali zenuten, zer egingo zenuten soluzio bezala? Azke jendea kontziente izan behar da kultura, ez euskararen garrantziaz, baina gehienetan ni barne ez gara horretaz kontziente. Bai. Nik barita bat izan behar aski soluzioik ez ikusten, azkenean ez duzu zerbait bortxara egin. Baina nik uste dut zerbait ez dugulak sentitzen dugula edo bakigula zer den izatea, orden barita bat izan, arkan dola 60 urte atzera, kusi zertzen euskaraz solastu ez dala izatea, eta nosti eskegu badugu hizkuntza bat ofiziala. Bai. Eta berriz, torri 21. mendera eta ordena aprezatuko genuela. Osea, nola beti gu sortu garen, gure inguruan ez dugu borrokatu euskara batik. Erabanan kasi ez dugu borrokatu, baina ez dugu borrokatu. Orden ez dakit, kentzia momentu batean hizkuntza bera eta orden batek konturatzea, eske da hundia hizkuntza. Orduan, galera prozesu horretan uste duzu agian emango dela, ez? Berriz ere indarroi berreskuratzeko edo mantentzeko desio horrekin, ez dela? Bai. Eta bukatzeko amentxo bat euskarari dagokionez, zein izanen zen, zer gustatuko zitzaizuen ikustea hemendik 20-30 urtetara? Nire seme alabek edo nire seme alaben lehenengo hizkuntza euskara izatea. Bai, lehenengo nire izan behar da edo txaiotu bornez igual euskeraz gehiago egiten, baina bai, igual hori izango litzateke ametsa. Zure kasuan, Lierni? Eri ez dakit. Eski, konstantzita inbertze euskarakin amestia. Gustu dute gorain gaizki, baina ez dakit, jendei naturalki atratzea euskara solastia, euskalgik mantentzia, korrika, nafarroinez gauza hauek ez behar izatea. Eta ere bai, kultura ematindar gehiago eta kulturak kartzen duen guztiok horrekin segitzea, eta gauzek ez galtzea. Osea, egitan apreziatzea euskara matindako guztia eta kulturak ez, eta honiz gauz segitzea egiten. Bueno, bikote, plazer handi bat izan da zuek hemen edukitzea eta gaurko solasaldia elkarrekin egin ahal izatea, mila esker Lierni eta Andoni. Zuri. Eta espero dut euskaraz solasten jarraitzea eta hala bederen hemendik pasatzen garenak bederen euskaraz solastu ahal izango dugu urte luzez. Hoi dut digabe. Bai. Bueno, eta zuei ere entzulen mila esker horregoteagatik plazer handi bat izan da eta badakizue euskara mintzatzen segi, zoriontsuak izan eta laizzer arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.